Artizarra eguzki sistemako planeta bat besterik ez da. Erdal-hizkuntzako Venus izena Artizarra euskeraz, erromatar mitologiako Venus jainkosangandik datorkio. Artizarrak ez ditu sateliterik eta eguzkitik hasita bigarren planeta da. Artizarra lurraren bikia izan zen duela milioika urte, baina lurrak ez bezala negutegi efektu handi baten ondorioz benetako infernua bihurtu da. Egia esan, eguzkitik hurbilago egoteak ez du bere tenperaturan garrantzi handirik. Merkurio eguzkitik hurbilago dago eta hala ere Artizarrean bero gehiago egiten du. Aspaldi, Artizarrean ur likidozko itsasoak zeuden, baina negutegi efektuagatik ura lurrintzen hasi zen negutegi efektua areagotuz. Lurrak bizela bere atalak ditu. Badauka gure planetako nukleoaren antzeko eta mantuaren antzeko, baita lurrazalaren antzeko zerbait. Baina kasu honetan hodeiak estaltzen dute. Hodei hauek oso lodiak dira eta ez dute uzten Artizarratik beroa ateratzen. Kolore desberdinak izan ditzake. Egin dituzten argazki gainetan urdin, marroi, eta zilar kolorekoa ateratzen da planeta.